Eta horako ongietorriakin, zei dute, bueno, ikera gero, zer gero, Aupa Jumori aldunak. Aupa Jumoria. Aupa ni. Ongietorri gara gorkara denei. Euskera leko lehenki erraldoia, euskera erraldoia. Aupa zuek estermide denei. Bizi momentu hau. Aupa zuek, estermide denei. Tipi japa, tipi japa. Tipi japa, tipi japa. Tipi japa, tipi japa. A ver, nivel arte está ahí, ¿eh? Tipi japa, tipi japa. Apa sube. Apa baina, dementxe, torrika batzorde kokideak, gusto baten ustetistea, zuen esker dago martxan. Duen eguna hau. Zende, den duzuen hemen, ikumo plazan, hola bai, hola bai. Hola posible da. Apa baina. Ojo, ojo. Ez dugu prisi. Zer momentua. Oio da rue. A ver, Itule, Tipi japa, tipi japa. Tipi japa, tipi japa. Tipi japa, tipi japa. Tipi japa, tipi japa. Hemen guztien politena zonioaren soinua da. Hortazten dugu gurteko musika, hau ikeragarria. Perra. Tranqui, motiko, oso. Ahora Violeta, joan dune martxan, zatoka! Hey, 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 hey! Zelegatuak edo! Zena baina, hey, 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 hey! Apa zuen!